Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñe Larrearen podcasta. Sendabelarrei buruzko bitxikeriak, erabilera praktikoak eta belarren munduan aritua eta aditua den jendeari elkarrizketak. Bi astelenean behin argia.eu zen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Kaixo lagunok, hasi horretik disclaimer, esaten da, oharra bazpareko oharra horietako, bai. Disclaimer bat. El diario Vasco edo El Correo, irakurle sutsua baldin bazazte, alegia provinzianismo toksikoa sustatu eta lantzen duten hoiena janda baldin bakazu, saio hontan, batez ere Bilboko baldin bazara, utzi hasieratik amaierara arte, Euskal Herriko hiririk politenari buruz Kosta zaizu polita esatea, hitz egitera gatoz. Noski, gainera ez, San Sebastian egunaren biharamunean, ez? Gara, zertaz hitz egin gota? Bai, Donostiari buruz. Donostia. Ez dugu martxa jarriko, baina bai, Donostiari buruz zingo dugu. Zehazki, Donostian sortutako, nolabait ere sortutako, 3 gauzari buruz hitz egingo dugu. 3 gauza. Bai. Zuak, latuak, eta sukaldari gizon ospetsuak. Ez, badago gauzaren bat neko tipikoa dana, eta gainera gastronomiarekin zerikusia daukana, eta horrekin hasiko gera, baina besteak ez dituzte oso tipikoak eta ezaguna direnik. Bueno, ia ba, nondik hasiko gara? Donostian hasiko gera, sorpresa. Ondo. Eta 1942 urtean, eta Donostiako erdigunean, Erregina Katolikoen kalea zautzen duzu? Horre, Hartzailonaren katedralen atzekalde hori. Bai. Hortxe, kale hortan, eta gaur egun hor dago handikan Vallès taberna. Kontua da, 1942an, Blas Vallès, zala Herriberriko ardogile bat, Blas Vallèsek egin zuen zen lokal bat alokatu zuen esan dugun kalean, Erregina Katolikoen kalean, eta esan bezala gaur egun handikan Vallès taberna hor dago, eta kontua da, garai hortan Nafarroan ardoaren prezioa asko gestionari izanela, eta ardo Nafarra Donostian saltzeko alegina egitera bakizuela, berez orduan ere Errioxako ardoa zen nagusi, hirian, baina berak erabakizuen hori Herriberritik ardua upeletan ekarri eta Donostian saltzea. Orduan berehala norteko geltokiko maletazainak hasi ziren otorduak ardo biltegian egiten, Vallèsek uste zien etxetik ekarritako janaria sukaldean berotzen, eta ordu, egin berzuten gauza bakarra zen, ardoa ordaindu ez, baxu erdi bat hartu, eta horren truke batxetik eramandekoa berotu eta jateko aukera zeukaten. Eta postrea baso erdi bat. Hori da. Ondo. Bai. Batzuk gehiago erakongo zituzten, seguraski. Bai, erdila ez. Bai. Eta orduan, auzokoak ere biltegira joaten hasi ziren, ez ardoa eratea, batxordiak edo porroiak edo, eta 1946an Blas Vallèsek lortu zuen ja taberna lizentzia ofiziala, eta jarraitu zuen, ordu arte bezala, upeleko ardoa saltzen, baina modu legalean. Bai. Eta 46 esan dugu, lortu zuen lizentzia, eta urte berean, Donostian ez, Hollywooden, Charles Bidor zuzendariaren Gilda filma ezaguna, estrenatu zen. Gilda, hori da, bai. Hori, Rita Hayworth eta Glenn Ford aktoreak protagonista zituena. That's the story that went around, but here's the real lowdown. Put the blame on Maine, boy. Put the blame on Maine.
night she started to shim and shake. That brought on the Frisco quake. So you can put the blame on Maine, boy. Put the blame on Maine. Kanta honen estena oso ezaguna egin zen, ez? Eta baita ere, Forrek, Hayworthi, ez? Ritari ematezion Masailekoaren estenare bai, mitikoa, klasikoa. Hola bai. Tratutxar estena bat, bai, baina... Ze hostia guapua. Bai. Egia esan, bueno, Rita Hayworthen inguruan igual beste podcast bat egin ezaken, Badu mamia. Margarita Carmen Cansino, zan. Bai. Izena? Bai. Joño. Eta, bueno, aurra zela, abusu sexualak izan zituen, aitak egin zizkion, eta gero Hollywooden ere neko tratutxarrak. Bai. Taina, bera, izenak dion bezala latinoa zen, jatorriz, eta orduan hilea tintatzeaz gain, adibidez, kopetean hile gehiagi zeukala eta elektrolisi saio, bai, potenteak egin zizikioten, pixka bat hilearen marra edo gorago atzeratzeko, eta bai. Bai, zirurgia plastikoak eta beste gauza batzuk. En fin, baina, bueno, horretzi dugu... Histori poli bat. Bai, hori da. Bai. Eta, bueno, esan dezagun, hori ez, filmak arrakasta handia izan zuela urte hartan, eta bitartean, Ballesta Bernan, beste klasiko bat sortzen ari zen. Arduari laguntzeko, ez? Hasi zen Ballez, piperminak, olibak, antxoak, eta alakoak ateratzen bezeroei. Eta bezeroietako bati, Joaquin Aramburu izeneko bari, ez izenez Txepetxa izenekoa. Bertsolari hori ez. Ez. Okurtu zaion, pipermina, oliba eta antxoa txotx bat ez biltzea, hau da, txotxan sartu eta ez. Eta horrekin pintxo bat egitea. Bai, gaur arte. Bai, hori da. Gaur arte 2 euro terdi. Izan zuen arrakasta, ez, lagun artean hasira eta gero bezero guztien artean garbi dago. Eta Txepetxak berak erabaki omen zuen Hilda ez izenez bat eiatzea. Filmagatik? Bai, Rita Hayworthen pertsonaia bezala pintxoa berdea, gazduna eta mina omen zelako. Mamma mia. Bai. Historia esaldi baldena bukatu izan balitza beto. Ez? Bai. Baina, bueno, hori da gure txupatxusa. Orduan, ez? Ez dakit, nik esan behar dut Donostiarra banaizela, baina ez zaite da gustatzen, Hilda. Gustavo. Pintxoa. Kristelen inventoa da. Zuru usatzen zaizu? Bai. Bizkaitarra izan arren? Bai, ni prudenzianismo zikinari ez. Areago Donostitik ikarri barrekoa, Hilda bat baldin bada. Beste gauza batu Donostitik agian, bueno. Beste saio baterako. Vale. Oain beste elementu, beste hitz, beste kontzeptu batekin hasiko gera orduan. Ez da gustatuko zaizun. Eta Donostian, kokatu behar dugu gure berriro ere, sentitzen dut. Bai, baina pixka balenago, 1934ko irailaren 12an. Eta egun hortan, Gran Kursal kasinoan, Estraperlo izeneko 2 erruleta mekaniko jarri zituzten martxan. Gran Kursal kasinoa da, orain kuboak dauden tokia. Zekero, Donostiko kasinoak izen hori izaten jarraitu du. Bai, Londres hotelean zegonean, orain kale nagusian dago. Baina hori zan Kursaleko kasino eraikin horretan. Bota egin zuten. Bota egin zuten. Bai. Eta gaina urte gutxi iraun zuen. Bai. Kontua da, makinaiei Estraperlo izena jarri zieten, makinaien bultzatzaileen edo sustatzaileen izenaen hasierak edo hartuta. Bai. Daniel Strauss zen bat, Joaquin Perlowitz bestea, eta Straussen emaztea Frida Lowan. Hau da, Strauss, Perlowitz eta Lowan, Estraperlo. Bai, eta judu... Kutsua hartu diozu esan izan. Bai. Egia esan, iturri batzuen arabera, emaztearen bizena ez duten kontutan hartzen. Perlowitzen, ez? Orduan ez dakit. Bai. Kontua da, zuk esan bezala, judu jatorrikoak ziren, herberetarrak, eta neko aurrekari lunak zituzten, zorizko jokoen esparruan, eta gainera kontu hartu behar dugu, Espainian jokoa debekauta zegoela 1924tik Primo de Riveraren
diktaduratik, eta bigarren errepublikan ere ala jarraitu zuela, debekatuta. Eta ala ere, estraperloa Donostian martxa jartzea lortu zuen, eroskeria, ez, medio, harritzekoa ez den moduan. Bai. Eta itxuraz urrezko erlojuak eta dirua banatu zerosi zituen baimenak, eta gainera hainbat karguduni irabazien 100 jasotzea eskaini zieten. 103. Klasikoa, ez? Pixka gehiago, bai. Gerora, Daniel Straussek deklaratuko zuen hori dena, eta gainera ez inguruko agintariak, Madrilgo agintariak ziren. Madrilgo gobernuan zegoen orduan PRR, Partido Republicano Radical, alderdi erradikalak, horren buru Alejandro Lerroux zen, eta berak 125 jasoko zuen. Zati potolo bat, Bai, gero, handi gutxira Kataluniako gobernadore nagusi izendatu zuten, Joan Pitx Iponek. Hori bai, Kataluniarra izan da 103. 10. Bera. Bai. Bajisten jondea, oinordekoek. Eta beste hiruk, tartean Lerruxen hilobak ikusteko, ez? Gaina, literalki nepotismoak nola funtzionatzen duen, 105, beraz, guztira 150 politikoa gerosteko, eta beste 150 hiruren artean manatuko zuten. Edo ez dakigu emaztearen parte hartzea, ez izenean eta ez, bai. Ez. Niko mutzen naiz, bai. Barkatu, baina esiko nahi dugu. Esan dugu ez, iraileko egun hortan ez, arratsalde horretan hasi zela bolatxoa bueltaka, erruleta ez, horietan, eta 3 ordu geroago gelditu zen erruleta, polizia gelditu zuen, pistolak erakutsiz, Zurriolako kasinora sartu zirenean. Hasi eta berala kontueratu ziren bertan zeudenak bankuan beste irabazten ari zela, egia da jokoan beti bankuak irabazen dula. Baina hemen oso nabarmena zen. Eta kontua da krupierrak nahi zuenean geldiarzte zuela gurpila botoi bati sakatuta. Tú eres como el casino, a veces gano pero casi no, sabiendo que todo el tiempo pierdo. Siempre que puedo vuelvo, yeah. Tú eres como el casino, a veces gano pero casi no, sabiendo que todo el tiempo pierdo. Siempre que puedo vuelvo. Tú eres ilegal pero me gusta. Tú eres todo lo que desajusta. De memoria ya me sé tu ruta. Iruzur kutre samarra. Bai, oso nabarmena. Kantago bezala. Bai, oso baldarra zen iruzurra eta orduan oso garbi geratu zen, baina hori arratsalde berean itxi zituzten erruleta horiek Donostian, baina handik hilabetera ingurura edo Mallorcan, Formentor hotelean berriro jarri zuten martxa, estraperloa. Formentor hotelak ere beste zea bat merezi du. Bai, oso hotel berezia izan zen. Garaikola intelektual artisten bilgune, monarkiaren ere, bai, oker espaldi manago, Grace Kellyk eta Errainierok, Monakokoak, Gabon bidaia horri, Gabon barkatu. Este bidaia hori da. Bai, kontua da, Straussek berak esan zuenez, zera, erruletak Formentorren martxan jartzeko baimena lortzeko zerensan handia izan zen Balear Uharteetako komandante militarra garai hartakoa. Eta zein zen persona hori Francisco Franco. Ez dakit ezaguna eta zen zuen hori. Bai. Aste bete iraun zuen makinak hoteleko kasinoan, Donostian baino pixka gehiago. Aste betez. Eta herrizaintza ministroak egoitza izteko agindu zuen orduan. Bai. Strauss eskandalua esan zitzaion orduan, medioetan eta estraperloitza orduan zenen beste zabaldu hasiera batean, baina eskandalu horren itzala oso luzea izan zen, eta beste gauza batzuekin batera, baina Errepublikako gobernu konservadorearen gainbehera eragin zuen, esatezu, beste faktore askoren artean.
Eta batzuen ustez, 2 urteko beltzaren akabua edo ez, amaiera horre markatu zuen. Ez ustelkeria kasu hori, estraperlo makinena, 1935 urrian emantzen ezagutzera publikoki, ezkerreko oposizioak emantzen ezagutzera, itxuraz, eta ondorioz, hilaren 26an, Txapaprieta ministroak dimititu zuen. Zen guapoa. Bai, ez da, ministro batentzako. Bai. Dimititu behar duen ministro batentzako. Bai, neko estu ibiliko zen, egun horietan. Eta handik 3 egunera, orduan ministro zen Lerruxek ere gobernu utzi zuen, eta hurrengo hauteskundetan Frente Popular koalizio ezkertiarak irabaziko zituen, baina gero Formentorren, ez? Gero gauzatxoak etorri ziren. Formentorretik alde egin zuen, eta beste, bai. Erruleta errusiarra hori da. Martxan jarri zen. Bai. Baina, oruz geroztik, estraperloitza, ez? Amarru, azpijoko eta iruzurren sinonimo moduan erabiltzen hasi zen. Logika guztiekin, ez? Eta, baina gerra ostean ja beste zentzu bat hartu zuen. Merkatu beltzeko jarduera bihurtu zen estraperloa, eta gaur egun ere, bai, definizio hori du iztegian, ez? Azki, legezkanpoko salerosketa, bereziki lehen mailako produktuekin eskasia garaian egiten dena. Beste modu bat esan da, biziraupen kontrabandoa izango litzateke estraperloa. Gauzatuz jotzen badugu helburua. Independentzia ez da talde berriren diskoak saltzeko, multinazionalen promoziorako kanpaina. Ideien kontrabandoan aritzen garen mugalariok, eraikitzen ari garen artean mazarea baizik. Bueno, gildak, estraperloak, momentuz bi izenak importatutakoak, ez? Kanpotik. Eta hauek ere hirugarren elementu hau ez da elementu bat, bikote bada, binomio bada. Eta anarkismoa eta basektomia. Donostiarrak zaetela badakit. Anarkismoa etzen Donostian asmatu. Bale. Nahiago zuk esatea. Ez dakit nun, ze Bakunin, jo dezakegu, Prudon, Frantzia, Errusia. Baina Donostian Astigarraganez. Ez. Eta basektomia ere, etzen Donostian asmatu, baina esan bezala, bien arteko, ez, biek bat egin zuten Donostian. Baina, esan bezala, anarkismoa ez dugu definitu noiz, nun sortu zen zehazki, baina basektomia bai. Basektomia Austrian sortu zen, Hermann Knaus, doktoreak sortu zuen, baina pixka balenago hori sortu baino lehen, 28an, Knaus doktoreak Kiusaku Ogino ere entzuten da batez ere hegoaldean Espainian, ez, Ogino. Nik begiratu dut interneten, nola pronunziatzen duten japoniarrek, eta hola ez dut esango, baina Ogino. Antzeko zehoze, esaten dute. Kontua da, Ogino ginekologo japoniarrak, 4 urte lehenago, 24ean, metodo antisorgailu naturala sortu zuela, eta Knausek egin zuena 28an izan zen hori perfekzionatu. Azkenean Grazeko Unibertsitateko ospitalean egin zituen ikerketako horretarako, eta ja metodoa japoniarraren izena ezagunagoa da, baina Ogino Knaus, edo Knaus Ogino metodoa ere esaten zaio, hori ez, austriarrak egin zuen ekarpenaren omenez, metodoak ez badakizue, metoda datza hilekoaren zikloaren eguna kontatzea, eta egun emankorrak zindiren jakin, eta haurdunaldia saiesteko, orduan harreman sexualik ez izatea, edo behintzat besterako harreman sexualik izatea. Bai. Eta modurik zorrotzenean jarraituta ere, eta hori da koiska, baina zorrotzenean jarraituta ere, metodoak gehienez ere 80% fidagarritasuna, baina ez dauka, eta hori antisorgailua izateko ez da oso portzentaje. Eko erruleta. Hori da, iskat estraperloa. Bai. Eta fidagarritasunaren autogoan bila edo, Knausek egin zuena zen basektomia, ez, metodoa garatu, eta aurkeztu zuen 1934an. Basektomia, ez dakit jakingo dizuet zer da, baina bazpare definizioa esango dizuet. Bai. Barrabilak semen besikularekin komunikatzen dituen odi deferenteak moztean datza.
Inspiratzen teknika kirurgikoa. Bai. Hori da. Ireki, moztu, itxi. Hori da. A vasectomy's a medical procedure, one that makes you half a man. You're half a man. Remember when you twisted up your garden hose? Well, essentially that is the plan. That is the plan. Well, I'm starting to get the picture, but how's it done? You make a small incision. Baina ez zuen aukerarik izan, basektomia, ez, metodo berri hori garatzeko, ze anarkista zen bera, naus, bai. Eta Hitlerrek hauteskundeak irabazita Alemanian, eta baita Austrian ere, pues ja nazien jazarpena hasi zen beste anarkisten kontra. Orduan, nausek, Austriatik iesi, jaioterritik iesi, zer intzuen, pues, Donostiara. Zero, bai. Austriatik, Donostira. Bai. Bertako anarkistek, CNT sindikatuko egoitzan ateak zabaldu zizkioten, beharen anarkista izanik. 1925ko apirilean zabaldu zituen ateak CNT-ko Donostiako egoitza berriak, Larramendi kaleko 11. Ni pentsatzen nuen, eta uste lenguan esan dizuela, Primkalean zegoela neko gertu dago, Bai. Eta gaina hau dago oso gertu Ballez tabernatik. Dena batzen da. Bai, kursala pixka bat urrutiago geratzen da, baina oie biak oso gertu daude. Eta bertan zegoen, besteak beste, Krisolastekaren anarkistaren erredakzioa, eta ebakuntza gela bat ere egokitu zuten egoitzako mahai batean, German Naus doktoreak basektomiak egiten hasi zedin. Bai. Gaurko alderdi politikoen eskaintzen artean ez da estilatzen hori, Ez. Tekizerratik. Baina, esan genuen lobotomiari buruzko podcastean, furgofarra moduko bat zekaten. Hemen, Donostian ez ziren hainbesteraino iritsi, baina bai, antxe, ez? Erdiguneko lokal batean, gela batean, bai batean gainean. Jarri eta venga. Venga, basektomiak, bai. Eta, hori, nause doktoreak Donostian egin zituen basektomiai buruzko informazio asko dago zeruko argian. Bitu. Ja, zeruko hori, uste oso gutxi faltatzen zaiola zeruko argiari. Bai, ze 1979ko otsailaren 11ean egin zuten elkarrizketa edo argitaratu zen. Artean aldizkari anarkista. Bai, Manuel Txapuso zeneteko kideari egin zioten elkarrizketa, Txemalarreak eta Elisabete Garmendiak. Eta beste hau esan zuen elkarrizketan. Donostian guk egiten genituen gauzak kontatzen ditudanean, jendea frantsesek esaten duten bezala baba geratzen da, aho zabalik. Gu 50 urte aurreratuak geunden gauza askotan. Ez bakarrik ekologian, baizik adibidez sexual mailan. Sexual, hola idatza dago, Guk, sindikatoko maietan, basektomia egin diegu seme-alaba asko zuten eta gehiago nahi zuten gurasoei. Eta ez ditu edonork egin ez basektomia horiek, naus doktoreak berberak. Ogino naus metodoa, aipatzen da hor, referentzia moduan. Naus doktoreak berberak egiten zituen. Nazietatik iesi egin behar izan zuen eta hemen Donostian lan hori egiten jardun zuen. CNT-ko 500 bikote egon ziren orduan sistema hori hartu zutenak. 500 bikotek erabaki zuten hartu, gizonezkoek hartu zuten. Bai, asko da. CNT-koa danak. Bai. Edo batzuk CNT-koak izango ziren, ez? Bai, pixata aprobetxatzeko aukera. Berrabila irekita gero, CNT-koak egin ziren. Bai. CNT-ko 500 bikote egon ziren orduan sistema hori hartu zutenak zer ondorio izaten zituen jakiteko. Oraindik ezpaitz egiten zientifikoki eta estadistikoki. 9 hilabete ondoren, 996 positibo eman zuten eta 4 negatibo. Beste batek arri zutela mundura, beste ume bat. Bai, eta arrazoia Manuel Txapusoren hitzak dira, ez da nire zea. Ikusten denez, gehiegi emozionatu ziren 4 bikote horiek. Bera, sexual mailan? Bai, hori da. Hau da, basektomia ondo egin, ez, hori izan emozioak. Emozio gutxa. Bai. Claro, esango zuten, hau ja... Emozioak txarra dira basektomiaren arrakastarako. Bai.
aurrerago elkarrizketan, Uliako hondartza salvajeetan nudismoa egiten zutela ere kontatzen du. Ez zela inbesterako izan dago. Ez dela inbesterako izango. Ez dakit. Baina igual emozionatu du egiten ziren gero horrekin, bai. Garrantzitsua dena da, azkenean, ordura arte etzela, basektomiaren alako probarik inoiz egin, metoda etzela alako, eta bosteguneko lagina, bai, neko lagin potentea da. Mundua lehena izan zen, olako esperientzia bat egiten zena, eta nauz doktoreaz gain, Isaac Puente mediku anarkistak ere lagundu zion, eta berak egin zuen emaitzen azterketa estatistikoa, eta esan bezala, 500-etik 4 utxe egin zuten, beraz, 189-tik gorako fidagarritasuna lortu zuten. Horrein dagoen maila beren? Bai. Gutxi hora bera, ez? Nik uste baietz. Hortzen dago? Bai. Bueno, ondo, ez? Bitu Donostiak ze karpen indien mundua. Bai, ez da? Bai, biken. Así que Gilda asko jan? Pantxineta ere Donostiarra da. Ara, bera, asko mete dut. Ota egi gozotegian asmatu zuten. Estraperloan aritu, hori ere legezkenpo aritzea beti hona da, eta bai, esa basetomia ja, pues, ez dakit. Sustatu behar dugu, nola ez ikusita gero eta gutxego garela mundu hontan. Bai. Baina, itatxo, ernegatu... Agian emozionatzea sustatu behar dugu. Bai, hori hobeto. Bai, ondartza hortan. Eta nudismoa, Uliako ondartza salvajeetan. Yes, jomerka dugu. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.